Elkarrekin hobeto eraikitzen dugu tratu ona. Imaginatu pieza makina bat eraiki nahi duzuela hainbat pertsonaren artean. Bakoitzak pieza pilo bat jaso du. Zer izango da hobea? Pertsona bakoitzak bere piezak ondoen uzten duen bezala jartzea eta gero pieza guztiak besterik gabe batzea, edo hausnartzea eta denon artean ados jartzea eraikitzeko. Haurrak eta nerabeak babesteari dagokionez, bigarren adibidea hobea izango da. Elkarrekin lan egiteak hainbat gauza dakartza. Hona hemen 3 ekarpen. Bat, eragileen baliabideen eta administrazioen artean, sarean lan egitea. Ez bakarrik indarkeria kasuetan gure artean koordinatzeko, baizik eta prebentziorako ere. Eta ez bakarrik eremu beraren barruan, baizik eta eremuen artean. Badira sarean lan egiteko lagungarri diren gauza batzuk. Esaterako, biltzeko espazio zehatzak izatea, leku atsegin batean egitea, lidergoa izatea, kafeari eta harreman informalari bide ematea, kronograma bat izatea, komunikaziorako kode batzuk ezartzea, rolak eta zereginak banatzea, prestakuntza eta kontrasteuneak partekatzea, lan ordutegien barruan bilerak egitea, hezkuntza ez-formalaren, familien eta barren parte hartzea erraztea, besteak beste. 2. Tratu onerako ikuspegi komunitario batetik lan egitea. Tratu onak gizarte justu baten abiapuntua izan behar du. Horretarako, tratu onerako komunitateak behar ditugu. Askotan hitz egiten dugu ikuspegi komunitarioaz, baina zer da? Pertsonen dimentsio sozialarekin du zerikusia, espazio inklusiboak eta tratu onekoak sustatzearekin, elkartzeko denborak eta laguntza sareak indartzearekin, eta auzoetako zein herrietako jendeari protagonismoa ematearekin. Eta hau guztia baita ere haur eta nerabeekin eta haur eta nerabentzako. Galdera batzuk. Nola bultzatzen duzu ikuspegi hori zure erakundeetan eta auzoetan? Zer uste duzu lagundu lezakeela? Zer jardun bideon ezagutzen dituzu horri buruz? 3. Haurren eta nerabeen parte hartzea lantzea. Imaginatu beste pertsona batzuekin txat batean parte hartzen duzula, baina oso gutxitan jotzen dute zuregana, oso gutxitan galdetzen dizute zure iritzia edo entzuten dituzte zure ideiak. Imaginatu isiltzeko agintzen dizutela, ez dizutela inoiz planak bozkatzen uzten edo zuk ez dakizula esaten dizutela. Gaizki sentituko zinateke, ezta? Haurrak eta nerabeak batzuetan horrela sentitzen dira. Beraien parte hartzea bultzatzeak oro har honako hau esan nahi du. Gehiago entzutea, informazio garrantzitsua ematea, pentsamendu kritikoaren aukera ematea, erabaki batzuk hartzeko aukera izatea, parte hartu ahal izatea eta autonomia izatea. Noski, hori guztia gehiegizko babesik gabe eta ongizate esparru eta mugen barruan. Galdera batzuk egin aldizkiogu geure buruari. Al dute aukerari gure plan estrategikoetan, politikoetan, aurrekontuetan eragiteko? Al dute parte hartzeko formulari kalanola batzordeak, kontseiluak, entzuteko taldeak? Parte hartzen aldute proiektuak, programa, jarduerak eta bar diseinatzen, gauzatzen eta ebaluatzen? Haurren eta nerabeen garapen komunitarioa sustatzen dugu? Nola edo hala aldaketa batzuei lagundi ezaieketela sentitzen dute? Babes politiken diseinuan, arriskuen analizian eta jokabideko den definizioan ere oso garrantzitsua da haien parte hartzea. Eta funtsezkoa da laguntza erraz eta eskuragarriak eskatzeko bideak izatea. Batzuetan ez dakigun hori eskatu laguntza, edo ez gara ausartzen. Seguru sentitzen naiz ez zuten didatela sentitzen dudanean eta sentimenduak adierazi alditu danean. Nerabeen esaldiak dira hauek. Sarean lan egitea, ikuspegi komunitarioak sustatzea eta benetako parte hartzea sustatzea ez da erraza. Batzuetan olatu handi bat surfeatzen saiatzen ari bagina bezala sentitu algara. Prestakuntza eta esperientzia falta izan daitezke. Motelago joango garela pentsa dezakegu. Boterea galtzen dugula senti dezakegu, edo errezeloak ere ager daitezke. Hala ere askotan gauzak diruditen baino errazagoak dira. Gakoa, pausoak elkarrekin ematen joatea da. Tratu On Plus parte hartzeko laborategi bat da, ez soilik proba bat egiteko eta kitxo, baizik eta erreplika daitekeen zerbait da,
maila lokalean, autonomikoan, estatukoan, zein Europa mailan, eskalatu daitekeena. Beti ere, haren eraginkortasuna ebaluatuz. Eta ez kanpoko formula magikoa bilatuz, ez da lan gehiago edo geruza gehiago gehituz ere, baizik eta lehendik dagoena baliatuz. Hau da, erabilgarria dena eta egokitu, ordenatu eta aberastu daitekeena kontuan hartu. Hortik, abiatuta elkarrekin eraiki nahi dugu.